Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Pasaden astean Caprin izan ginen, Italian, Mediterraneoan, jende aberatsak beraneatzen duen edo porraldia pasatzen dituen Irlan, eta orain ozeano barearen erdiragoaz. Karo, esan genezake administratiboki estatu batuetara goazela, baina ezin da altuegi esan, ze goazen lekuan izango da bere izaerari eta bere nortasunari eutsi nahi dion herri bat, ezta? Ozeano barearen erdian galduta, nora goaz? Nire alkandora hawaianoak garbi adierazten duenez. Hori, pasaden astean ez genuen komentatu, nagore, guk Instagramera igotzen ditugun reel horietan ikusten ez duzuenok, irla bakoitzeko ari dela bere outfita espreski prestatzen, dagokion estiloan egoteko, eta orain estilo hawaiarrean. Bai. Eta beraz, ez eriburuz hitzengo dugu, Hawaii eriburuz. Hawaiira jungo gera, zehazki Honolulura, puntok nahiko luke, surf egitera joan. Mustura. Ariz edo porgo bat jartzen, saio hauekin. Baina hau ez da horri buruz hitz egiteko, historiari buruz hitz egingo dugu, eta esan bezala Honolulu hiriburura joango gara, 1975 urriaren 16 zehazki. Zergatik? Egun hortan jaio zelako Hawaiiko azken printzesa izan zena. Hainez luzatzen, ze bere izen osoa esan behar dut, eta... Hori ari nintzen pentsatzen, ez du nahi esan. Venga, nagore, bota. Victoria, Kauekiu, Kaiulani, Lunalino, Kalani, Nuia, Ilapalapa, Cleghorn. Ondo. Hori da, lau izen eta bizen bat esan ditut. Esan bezala, Hawaiiko printzesa zen, Hawaiiko errege Kalakauaren arreba zuen ama, beraz, Kalakauaren iloba zen, eta Miriam like printzesaren alaba. Aitak berez ez dauka izen hawaiarrik, eskoziarra zelako, Archibald Scott Cleghorn zen bere aita, finantziari eskoziarra. Eta, ez dakit, baino, izena esatean, lehenengo izena Victoria zela esan dugu, eta da bere ama bitxia Ingalaterrako Victoria erregina zelako. Eta urte batzu lehenago, Hawaiiren independentzia berreskuratzen lagundu zuen gainera. Victoria erreginak beti ere Ingalaterraren interesen alde, eta estatu batuaren interesen kontra. Hau da, Hawaiiko independentzia eta monarkia, gutxi, ez zion asko importa. Ez Hawaiiko herritarren eta bertako izaeraren alde. Ez. 14 urte zituela Ingalaterrara bidali zuten, Kaiulani, hemendik aurrera Kaiulani esango diogu, ikasketak osatzera, eta 4 urte eman zituen bertan. Kalakaua, esan bezala, bere osaba, erregea,
1881an hiltzen, eta haren alargun Liliuokalani izan zen, ondo. Izan zen orduan erregina, erreginek ez zeukaten seme alabarik, eta Kaiulani izenatu zuten oinordeko, eta beraz, printzesa koroatu titulua jaso zuen, baina titulu horri ez zion luzaroan eutxiko, ze handikan bi urtera, 1883an, monarkia abolitu zuten, archipelagoan, Hawain, eta berekin bat egiten aldeko gobernu berria ezarri zuten, eta orduan tronut gabetutako printzesa Ingalaterratik estatu batutara joan zen. Baina oraindik anexioa ez zegoen eginda. Ez zegoen eginda ofizialki, baina bidean bide ja horretan. Hori da. Eta printzesa joan zen, estatu batetara, bere... Hawaiiren independentziaren alde defendatzera. egitera, ez? Beste Bostonen eta New Yorken prentsaurrekoak eta hitzaldiak eman zituen. Eta Hawaiiren, hori, esan bezala, Hawaiiren burujabetzaren alde. Washingtonen Grover Cleveland presidentearekin modu ez formalean biltzeare lortu zuen. Eta presidenteak asmonak adirazi zizkion, baina estatu batutako kongresuak ez zien printzesaren eskerei jaramonik egin. Eta kontuan hartu behar dugu, oraindik oso gaztea dela. Ari gara esaten, 1883an 18 urte besterik ez zituela. 18 urterekin joan zen, estatu batuetara, eta presidenterekin bildu zen. Bai. Txipakean. Bai. 1884an, urrengo urtean, Hawaiiko Errepublika ezarri zen. Ez zen oso urte nahi izan Kaiulani erentzat, ze bere lagun Robert Louis Stevenson, idazle eta bidaiari ezaguna eta txikitatik lagun mina zuena hiltzen, eta gainera Kaiulanik berez neko osasun patxala zuen, eta gehiago hau zen urte hortan. Handikan 3 urtera itzuli zen printzesa Hawaiira, eta ura ere etzen urte bat ere ona izan, ze Ani aizparen heriotzaren berri izan zuen, eta horregatik itzuli zen. Eta gainera itzuli zen ikusita estatu batuetan egin zituen ahalegin politiko guztiak, diplomatiko guztiak porrote egin zutela. Alperrik izan zela. Bai. Eta Hawaiiko klima tropikalaren erruz, izango zen ez dakit bere alde eskoziarra edo, ez? Hori izan behar nuen, hemendik klima tropikala idealizatzen dugu, eta ematen duenez arriskutsua ere izan daiteke, ez? Haren osasunak okerrera egin zuen, iritsi eta berehala, igerian ari zela, hotzeri harrapatu zuen, eta geroago, 1888an pneumonia ere harrapatu zuen, zalian ibiltzen ari zela, ekaitzak harrapatu ondoren. Hau da, osasun ahula zuen, baina ez zion uzten kirola egiteari. Zuen deskantzatzen, deskantzatu behartzenean. Ez. Eta azkenean bai, 1888ko abuztuaren 12an, ofizialki estatu batuek Hawaii anexionatu zuten, eta Kaiulanik hauxe idatzi zuen, tronua galtzea baino askoz mingarriagoa izan da gure bandera eraisten zutela ikustea. Guke egurra handia ematen diogu ez monarkiari, baina monarkak eta monarkak daude, eta honek behintzat aitortu zuen monarkia bera, baino ez mingarriagoa zela burujabetza galtzea, ez? Osea, monarkietan dugun zerrenda beltzean, hau bukaera xamarrean. Harreko dugu, zerrenda beltzetik atera. Ez dakit, bai. Bueno, ikusiko du, baina bai, nik uste eta hain gaztea izan da eta ez. Bai, barkatuko du. Emakumea, hain gaztea, emakumea eta gaztea horrek dena barkatzeko balio du, ez? Ez dakit, nik erreginen artean, erreginei oroar, ez dakit, aprezio gehiago edo diet. Bueno, kontua hori adirazi zuela, ez, bandera eraisten zutela ikusteak egin zela, da burujabetza galtzeak, eta ez koroa galtzeak. Anexioaren zeremonian familia jaurien bildu zen, eta hawaiar gehienak bezala dolutan egon ziren, eta lutozko jantziak soinean, eta baina esan behar dago jantziak ez dituztela luzaroan gordeko, ze Kaiulanik izebari, Hawaiiko azken erreginari, idatzi zion azken gutuna, eta zera zioen, denak kendu digute, bizia besterik ez zaigu geratzen, eta bizia ere bere alagalduko zuen, ze handik gutxira hiltzen, 1889ko martxoaren 6an, 23 urte besterik ez zituela. Gure Kaiulani, printzesa iraultzailea, eta orain bada beste pertsona
iraultzaile bat, lehen Hawaiirena bezala bain Puerto Ricoren izaera defendatzen ari dena, ez da? Nik eskatu nizun kasi kanta hau jartzeagatik egiteko saio hau. Gure Bad Bunny handia jarriko dugu. Quieren quitarme el río y también la playa. Quieren el barrio mío y que abuelita se vaya. No, no suelten la bandera ni olviden la lolay. Que no quiero que hagan contigo lo que le pasó a Hawái. Cuidado, Luis, cuidado. Aquí nadie quiso irse y quien se fue sueña con volver. Si algún día me tocara, que mucho me va a doler. Otra jíbara luchando, una que no se dejó, no quería irse tampoco y en la isla se quedó. Y no sé, sabe hasta cuándo.